Kaixo, nire izena Eneko da, eta zuen laguntza behar dut. Zuen laguntza behar dut! Konturatu naiz, geroz eta jende gutxiagok ezagutzen dituela euskal dantzak. Eta ni horrek egiten hau zoriontsu. Dantzatzeak eta jendea dantzan ikusteak. Herriz-herri ibilioi naiz dantzan, eta Euskal Herriko herri asko ezagutzen ditut. Baita atzerrikoak ere. Garaiak asko aldatu dira lagunak, eta euskal dantzak ere bai. Garrantzitsuena betiko dantzak ikasi eta ondo pasatzea da. Baina esan bezala oso kezkatuta nago. Familian betidanik jaso dut euskal kulturarekiko maitasuna. Eta nik ere bizirik mantendu nahi nuke. Horretarako zuen laguntza behar dut. Lagunduko didazue? Lagunduko didazue? Herri ametsa, ikastola txikia, familia dantzari handia. Hori lortzeko ideia bat. Challenge bat. Hilabetero, euskal dantza bat bidaliko dizuet, pausoz pauso, urratsez urrats, nola dantzatzen den irakatsiz. Horraino bai, ezta? Erresa. Beste eskaera bat. Animatuko zinatekete ikastolan ikasitako dantzak etxekoa erakusten? Behin dantza ikasi duzuenean eta dutenean, bidali ezadazue bideo bat nola dantzatzen duzuen ikusteko. Eta garrantzitsuena, laguntza behar baduzue, prest egongo naiz beti. Beno ba, adi egon zaitezte, laster lehen dantzaren bideoa bidaliko dizuet eta. Laster arte!